Xemaritara, bueno, ez, berez ez, eta bat, baina, bueno, ama bai. Korkoiak. Antiguen. Barrilla. Rekin. Bai. Kairmoiak. Oraintxe bertan pandemiarekin ezakit. Euskaraldia bertan da. Maili Peñarekin gaude, Donostiako Piratetako kidea da bera. Kaixo, Maili? Opa. Bueno, aurten oso urte aldrebesa tokatu zaigu guztioi, eta piratentzako ere izan du eragina, ezta? Nola eragin dizue guzti honek? Guztiz, ez? Aste nagusira begira, egitarau guztiz aldatu behar izan dugu. 8 eguneko egitarau bat bihurtu da egun bakarreko egitaraua, manifestazio bat. Eta gero gure arteko bilerak ere bideoia bidez izan behar izan dira. Baina, bueno, azkenean lortu genuen, oso egun politatera zen, jende asko idatzi digu zorion zen, hasi oso kontentu gaude egun horretako emaitzarekin, eta, bueno, gutxienez egin nahi genuna. Bueno, COVID-aren kontu honek hitz berriak ikastera bultzatu gaitu, botilloia dela, maskarilla nola esaten da, ez daize, baina piraten mugimendua ulertzeko ere hiztegi berezi bat behar da, ez? Ezuek badituzue hainbat hitz berezi, adibidez, zer da eskila? Eskila da, bueno, piraten pertsonaietako bat, eta sortu zen pixkat, zegoelako Donostian kortsario bat, eta kanpana hitz zioten. Eta nola, kanpana euskeraz eskila den, gure pertsonaiari horrela ditu diogu, da, bueno, Mailirekin batera oso pertsonai garrantzitsua, eta urtero da pixkat gure identitatea defendatzen duen pertsonaia edo, eta, bueno, urtero jartzen da kofradia bat bere laguntzaile moduan. Eskilaren barruan beroa egiten du, ezta? Kristona, nik ez dut jarri. Eta galdera bat, agian ez baduzu erantzun nahi, pasa egin dezakegu zu, baina zenbatero garbitzen duzu eskilaren trajea? Ez dakit. Zuze kofradiatakoa zara? Nik Alepozakoa. Vale. Eta zein da zuen kofradiaren bereizgarria edo? Bai, bueno, izenak esaten duen bezala, era postazuna ekarri nahi dugun kofradia, Aldezarreko kofradia gera. Eta, bueno, sortu zen pixka bat, Kale Laguna Jokei taldearekin, beraiek pentsatu zuten Aldezarrean piratek ere eduki behar zutela beraien presentzia, eta horri esker Kale Poza sortu zen. Bueno, Donosti osoko jendea biltzen zarete, baina euskara gutxean aritzen zarete, ezta? Bai, gehien bat euskaran aritzen gara. Bai, aste nagusian, baita bileretan ere. Bueno, beraz, posiblea da. Bai, oso. Eta parte hartuko duzu euskaraldian? Bai. Ze izango zea, hau bizi, belarri prest, edo zuzeu arigune bat? Hau bizi. Printzipioz hau bizi, bai. Baduzu iazko txapa gordeta? Bai, kortxoan dago jarrita.